Vale, bueno, arratsalde on danoi, eta eskerrik asko, lehenengo eta behin eskerrik asko emun danoi, aurkezpenera etortzeatik. Beste urtebetez hemen gauz, aurten 19. Aloñako igoerako aurkezpena itxeko. Eta bueno, lehenengo eta behin aurkeztuko maixan gauzen danok, izenak eta zeintzuaren, vale? Nire eskumatik hasita, Gipuzkoako Foru Aldundiko zuhiltzaileetatik Sergio Maiztegi dau. Bere onduan Fagor Profesionaleko lehendakari dan Patxi Azpiazu. Nire onduan Aloñako igoerako lehendakari moan Pablo Arejola Leiba. Nire eskerretan Oñatiko udaletxeko kirol zinematzi bezala saioarko naga. Eta bueno, ni neu Aloñako igoerako antolakuntzako parte naiz da gaur aurkezle lana egin gotena. Eta, bueno, lehenengo guztauko esakun azteia apurtxo bat aurten, ez dakit, beste urteroko ilusinuekin, baina, badauz nobeda batzuk eta geupe gure izan du nobeda etxoatin da bideo promo bat ikia, eta bideo hau jarriko lehenengo ikusteko, uste dut ja igual sare sozialetan ikusi jaikuko zuela, baina, bueno, Vale, bueno, hortxe bideoa, bideo laburra, eta benetan polita. Egisa esan, ez dakit, ikuspuntu desberdin batetik, enfoke desberdin batetik inako bideoa, eta geuri bentze pila guztauko xakun, hemendik ilunpetan argazkilari taldeari eskerrak emutia, bihotz-bihotzez, eta bereziki Bernat Alberdi eta Asierre gaina bain jau egin bideo zoragarri honeatik, ez? Eta, bueno, oin hasiko gara apur bat urtero egiten duen moduan, pixkat, gidoi igualakin, eta guztauko esakun lehenengo da behin eskerrak emuten azteia, urtez urte, babesle eta laguntzaile danak horre goten dianak, lasterketa hau aurrera eta izateko. Azkenian, betik esaten duen moduan, euran laguntza ekonomiko barik, eta gero beste alde batetik laguntzaile egiten dauen bolondrez laguntza barik etzan posible izango, lasterketa aurrera eta eratia. Eta zentzu hortan, guztauko esakun apur bat aipaketia dauzen babesle eta laguntzaile danak, danak merezido belako tartetxo bat. Babesle nagusimoan ikusten duzue aurten Fagor Profesional dauela, eta gero beste babesle batzuk, Oñatiko udaletxia, Arrikurzkoak, Ulma, Joko, Lana, Servimek, Rural Kutxa, Soraluze, Goi Solutions, Eguzkialde, Mendiaraiz, Muñoz Margoak, Argi Elektrizitatea, Gipuzkoako Foru Aldundia, eta laguntzailetan, Amets Taberna, Walbi, Odriozola Arategia, Amets Berezao, Bizipos, Gereta, Insaluz, Oñati Taberna, Elmuga Taberna, Raos, Kimu Loradenda, Sustrai Frutadenda, Zurich eta Etxe Handi. Bueno, esan dute moan, guztioi eskertu benetan urtia etorri emuten dozkoin laguntza, eta espero dula urren urtietan beholatxe jarraiketia, karrera honek beste urte iteko. Eta, bueno, bebaita guztauko esakun, beste alde batetik eskerketia, Gurutze Gorrixari, komenta dute moan Gipuzkoako zuhiltzaileei, urtia etorri segurtasunan alde emuten dozkoen soportia eta laguntziatik. Azkenian danoak eguse garrantzitsua dan, segurtasuna, eta betik hor dauz, azkenian
mendixak bakitzue betik urtero kondizio ezberdinak aldaile ofrezio eta urtia fanda urtia etorri azkenian euran laguntza barik ezingo zen hau posible izan. Egon dia urte oso komplikau akor goizan krestan eta zubiltzailean laguntza barik eta eurak segurtasun hori bermatu barik ezin izango zanin. Beraz, hemendik bebai eskerra luzatu. Eta gero baita, nola ez, Oñatiko herrixari, zatik horbe urtero bolondrez pila bat preste egoten dira lagunketako bai kruzetan, mendiko zeatan, askotan betik esaten du moan, esaten duzko larrei markaiten dula, larrei jende egoten dela guretzat sekula ez da izango larrei, eta guztako esakun nolaxe urtietan jarraiketia, eta urten be erantzuna herritarran partetik benetan eskerketako izan da. Eta bueno, ja apurtxo bat hori komentauta, pasauko naiz apurtxo bat lasterketan datu orokor batzuk emutera, lasterketa beha aurkezketa. Dakigu moan lasterketia apirilako 28 gandian izango da, goizeko 9 jardian, hemen irteeria beti 9 izan da oin arte, eta bai dau nobedade barri bat, ordu erdiko atzerapena eukiko hau irteeriak. Eta, gero komentauko usatik. Eta bestalde, ikusten duzu emoan, izango da urtero izan dan ibilbidea, 22,6 kilometro, eta 1878ko desnivel positiboa dakona. Hor ikusten da moan perfilian 5 anoa gune ongo dira, izango diala urterokoak, urtea gaineko anoa gunea, aloinakoa, eskistan, 3. eta hortik ja, behera bidian hasita, bajadan, egongo dira aginan eta azkena salditok izan. Eta bai gustauko esaten komentaikia, gabitzela lanian, ez dakigu posible izango dan, aldaketa txiki batzuk iteko ibilbidean bajadan. Dakitzoen moan, urtero dau azkenengo partian asfalto zati bat guri betik antolakuntzai gustau txango xakuna laburragoa izatia asfaltoko zatixe, zatik ez da samurra mendixan hainbeste kilometro inda gero azkenengo kilometroak asfaltuen ikia, hori karrerak inauenak ondo daki. Eta gabitz lanian asfalto tramo hori murriztu eta sartzeko zelai pribau batzutatik. Ondiokan lanian gabitz eta ezin ju aurreratu euneko eunian ala izango dela, baina hori noski karreria izan baino lehenau informauko da eta lasterkarisa jakingo dago. Eta ja behin karrerako datuekin akaboteko bebaita komentau alde batetik autobus zerbitzua egongo dela Arantzazu Oñatiko autobusak Urtiagainen geldialdisa egiteko aukera emundozkula, orduan bebai ikusita adibidez asteburu honetan egondan egualdixakin da zenba jende mobiten dan da hori, animau jendeari norbean kotxetan fanbiherrian autobus eta autobus zerbitzu publikoa erabili eskeo eskertuta egongo zala goixan kotxe kolapsorik ez egoteko. Eta gero bestalde, lasterketa honen beste puntu importante bat, eta nik uste dut azken urteetan injarra hartzen joan dan puntu bat, dala Aloina Txiki, eta komentau bai, Aloina Txiki, urteroko moan, 10 dardian, Oñatiko plazan izango dela, ohiko ibilbideakin, eta urtero izan du moan, adinak sailkatuta, txiki danak eduko haue, nagusiak lasterketan sentitzen dauen sensazio horrek sentitzeko aukeria, eta importantea bai, danantzat sarixak egongo direla, edo saiatuko garela bentze danantzat sarixak egoten, zatik urten baten beste hainbeste mutiko agertu dira, gehatu gazela purtsu bat motz zentzu hortan. Eta on ja gustauko esaten komentaikia aurtengo nobedade potolotako bat, ja, on jala denbora bat, gazte batzuk, hilabete batzuk, ja, sare sozialetan da komentau da. Eta aurten, egisa esan,
bueno, guretzat antolakuntza aldetik apur bat urte berezitxe izan da, aurreko urte danetan eukidun lan danaz aparte, urten dano bakitzuen moan, Salomonek antolaketen dauen Golden Trail National Seriesetan sartzen da Aloñako igoera lasterketa. Eta, bueno, ibilbidea apurtxo bat luzia izan da, izan aurreko urtean irailean, eurakin kontaktau geben, eta egisa esan, nahiko erresa izan da, puntu batzuk lotu behar izan du, guk beti garbi dukidu gure esentzia bezgeoela gura galtzeia, eta zentzu hortan, elkarlana oso aberazgarria izan da, eta dakitzoi moan, Golden Trail National Series, Salomonek dako bi zirkuito, World Series eta National Series. Orduan National Series, pixkan nazinoka banatuta dau. Kasu hontan, gure karreria sartzen da zirkuito baten 4 karreratakoa, lehenengua ja zelebrau dana martxoak 3an izan zen Lusan Trail, Portugalen, eta, urringoa da, ja, geuria, Aloñako igoera. Eta gero beste bisak, dia Katalunian zelebratzen dian Oia de Nuria eta Salomon Milla Pirineu. Lehen ez dut presentau hemen maixan ez dauelako, baina daku zuzenian gurekin Biel Rafols, dala Salomoneko kide, eta, hau dana aurrera eruaten lagundozkun pertsona. Orduan, momentu honetan guztauko esaten behari pasu emutia, Teamsetik, dana ondo urteten dan. Eta, behak esplikaitia apur bat zela izan da nundin orakua, satik Aloñakin pentsatu dauen, eta esplikaitia zirkuito honen esentzia. Orduan, saiatuko naiz dana a la primera iten. Biel, ¿nos escuchas? Sí. Vale, buenas tardes, Biel. Les decía que, antes en la presentación he presentado a todos los que estábamos en la mesa, a ti no te he presentado, pero les he dicho que estabas ahora por Teams. Ya les he explicado un poco, la trayectoria que ha seguido un poco todo este asunto de meternos en la Aloñako igoera en Golden Trail National Series. Pero que nos gustaría tú también que nos dieses tu punto de vista, por qué Aloñako igoera y cuál es la esencia de este circuito lo que quieras. Así que te dejo el micrófono para ti. Vale, Arratsaldeon, disculpad que no hablo euskera, entonces hablo en castellano. Gracias por invitarme en esa presentación. Y nada, primero os quería explicar un poco cómo estructuramos el circuito Golden Trail Series, que es un circuito que ya llevamos 7 ediciones, donde este circuito es propiedad de Salomon y agrupa las mejores carreras de corta distancia hasta maratón del mundo, ¿no? Pues está el maratón de Mont Blanc, Serginal, Cegama. Entonces, desde hace ya 3 o 4 años, quisimos replicar el formato de estas carreras, pero a nivel nacional. Luego tenemos, creo que unas 10 Golden Trail National Series. Eso quiere decir que hay un circuito en Estados Unidos, uno en China, uno en países nórdicos, uno en Gran Bretaña. Y entonces, en el caso nuestro, es España y Portugal. Y tenemos las carreras que habéis comentado antes, que habéis visto en el póster, ¿no? Entonces, el circuito consta de 4 carreras y puntúan las 3 mejores, y después los 3 primeros clasificados. Este año hay una novedad, que son los 2 primeros clasificados más el mejor atleta sub-23, es decir, 3 hombres y 3 mujeres, uno de ellos sub-23, porque queremos potenciar que corredores más jóvenes puedan correr también a nivel internacional. Entonces, todos los ganadores de todas las Golden Trail National Series se reunirán en octubre en la gran final, donde estarán invitados una semana completa y habrá una carrera con un prólogo y una final. Tanto hombres corren junto con hombres y al día siguiente las mujeres.
ahí pues habrá dos categorías, digamos, los que van a competir por las nacionales y los que van a competir por las World Series. Y luego, hablando del caso de Aloñaco y Goera, bueno, queríamos ampliar una carrera, entonces buscamos varias opciones, ¿no? Y desde un primer momento, ya que Aloñaco nos gustó mucho, principalmente porque, bueno, es una de las mejores carreras en el País Vasco, donde para nosotros es un epicentro deportivo del trail running. Y pues desde el ambiente al nivel de atletas que participan, los paisajes que se pisan de la Sierra de Ezcorri, bueno, límite, pues también espectaculares. La historia del demonio también nos atrajo mucho, el hecho de que sea una carrera hecha del pueblo para el pueblo, voluntarios, también, bueno, lo valoramos mucho. Y también un factor que debo reconocer que fue bastante también decisivo es que Oñati es el pueblo de Malenosa. Sabéis, supongo que Malenosa forma desde ya 2 o 3 años parte de Salomón, y este año pues ya está formando parte de Salomón Internacional, que desgraciadamente no podrá estar porque está en Asia precisamente en las Golden World Series. Y al ser pues la carrera con la que ella se inició, luego tiene el récord y sale pues desde su pueblo, es algo que también encontramos que era como todo redondo, ¿no? Poder ser colaboradores de esta carrera. Muy bien, pues muchas gracias. No sé si alguno de los que estáis presentes tiene alguna pregunta para Biel. Si quisierais hacer alguna pregunta, pues... Un periodista que esté con ganas de preguntarle algo. ¿No? Vale. ¿No se atreve nadie? Bueno, bien, pues lo primero, muchas gracias por las palabras tan bonitas que has tenido hacia nuestra carrera. Y nada, decirte que esperemos que estar a la altura también. Seguro que sí. Nos veremos muy pronto. Vale, muchas gracias. Que vaya bien la presentación. Hasta luego. Vale, gracias. Agur. Espera. Ah, vale. Vale. Vale, bueno, Bielen hitzak eta gero jarraituko apur bat aurkezpenakin eta karrerian nondin orakoak esan da. Oine, bueno, gustako txakun lehenengo eta behin, esatia urtero egin du moan sarixak zeintzuk izango dian, orduan, bueno, lehenengo sarixa irabazliei urtero lez 300 euro lehenengo gaiaketan dan emakume eta gizonezkuei, hori Fagor profesional eta lanan eskutik. Bigarren sarixa 200 eurokua rural kutxan eskutik izaten da, eta hirugarren sarixa 100 euro, baita lehenengo emakume eta lehenengo gizonezkuei, Serbimek mekanizatuen eskutik aurten. Gero dauz beste sari berezi batzuk urtero izan dunak bebai, eta, bueno, Loñako tontorrian errekorra apurketan dauen nahi, 100 euroko sarixa emungo xakon, eta, bueno, Loñako gurutzera egoera denpora honenak gizon da emakumezkotan Maite Maiorak dako, 2017 ninja 56 minutu eta 30 segundukin, eta gizonezkotan Imanol Goñik 2018 ninja 58 minutu eta segundu batekin. Eta, bueno, horre betik esaten du moan, gurutzea inoko igoerako errekorra apurketia lortzen dauenak, derrigorrez lasterketa denboran amaitu beharreuko bela, bestela etxako dako errekorran, sarixe emongo. Ez dagoela balixo Aloñako kurtzea ino zea igoteak egoan erretikia.
Eta, gero beste sari batzuk, Loiñako egoerako lasterketa osoen errekorra botatzen dauenak berabe, 100 euroko sarixa lortuko leke, eta kasu hontan kasu hontan gizonezkotan Jonut Zinkak dako 2 ordu eta 4 segundukin, eta emakumezkotan Malen Osak dako, eta ez nau konfundiuta 2 ordu eta ez dakite, 18 minutu dian. Gero, Inigo Guridi kalibre saria, azkenengo urtietan emun izan du moan, gurutze gorrixan eskutik, eta, Inigo nomenez, buetraitzeko tontorrian lehenguari, neska eta mutil, 100 euroko sarixa mutexako. Neska mutil, barkatu. Eta gero, azkenengo 2 urtetan emundan sari berezixa bebaitea guretzat, antolakuntza aldetik, bihotzien dakun gari baino zen saria, eta hori izango da Oñatiko balkoian, 46garrenari, Oñatiko produktuekin osaturiko saski bat emutexeko. Eta, apurtxo bat lehen komentau dut gainetik babesliak, eta, bai guztauko xakun berriz be babesle eta fatia, oso repetitibua izan bai, baina, azkenian gure eskerrona eurai erakusteko, eta, komentau apurtxo bat, bakoitzakin zer jendun, ez? Azkenian Oñatiko udaletxeakin, ez da besan biharrik, azkenian emuten dozkun laguntza eta infrastruktura zeak danak, horti datoz, eta harrikutzkoak be, azkenian laguntza ekonomikoa. Barkatu. Eta oin, kiroletako zinegotzia hitza, saioa Arkona dakula hemen. Pixkat Oñatiko udaletxeko ordezkari bezala, esan daixen, hitz batzu. Atxalde hondan hoi, geuretako udalan izenen, olako proba bat eta 19. urtez herrin izatea, ore bada eta plazer bada, eta gure aletxoa besteik ez du ipiten, eta proba honek ekarpen haundixak ekartzen dio herriari, eta eskerrak zuei, geuri lasterketako parte izaten albidetzeagatik, eta zoriondu eta eskerrak eman, eta azpimarrau bolondrez guztin lana, anoa postutan egoten dienak, Aloña puntan, egiten dauen euraldie egin da, eta zueiri ze esanik ez, egin dezuten urte guztiotan indako lan guztiagatik, eta probak hartzen nahi dan dimensio guzti honengatik, hau ez da gauza bat, langabe, hola etortzen dana sortez edo, da indako lan guztiagatik ez, hoxen eskertu da nahiri eta azpimarratzea hori, eta datorren apiriako eta 8ko igandian, tokatzen txakula ondo pasatzea, herritar guztik bide bazterren eta mendi puntan egotea, eta guretzako proba honek herriari benetan ekarpen handixa egiten diola, eta egun borobila izatea opa besteik ez, beste urte batez. Oso ondo, eskerrik asko saioa. Orduan, jarraitu ingu, ezta? Eta, beste babesletako bat, Goi Solutions, aurten, lehen komentatu demoan nik uste dut apurtxo bat dana honek sortu duzkun zirkuituan sartzeiak eta beste honek danak emunduzkun injarrakin da ilusioekin, gauza askotan ez dakit, profesionalizauga, uste dut aurkezlian bakarrik enduta ez gazela profesionalizau beste danetan baiet. Eta ikusten gehen bebai web horritxa apurtxo bat geukagula kojo edo, eta aurten
Goi Soluzioen eskutik web horri berrixa diseinau eta saleratu duzku Goi Soluzionek, bale? Argi elektrizitatea, nola ez, urtero hortxe gauten da. Plazan montaien duen soinu eta elektrizitate ekipo instalakuntza danak, betik bere borondate honenakin, eta jokin eskerrak emon, hemendik. Eguzkialde enbalajeak, azkenengo urtietan sartu dan beste enpresa bat, eta guk bebai asko baloraien du herriko enpresak, eta lehen esan du moan, Fagor, Daulma eta horrein moan enpresa hundixak, baina beste enpresa batzuk ez dianak tamainu zaina hundixak, baina izugarrizko meritu, emutxe hau urtia etorri horregotiai, guretzat igualesko garrantzia dagoi, eta hemendik eskerrak, Euskialde enbalajeari, baita Muñoz Margoaki, Muñoz Margoak kasu honetan dorsalan babeslea da, eta eskerrak luzatu bebai. Mendiara Izkaldeixia bebai, urtia etorri, hemen aurrean ikusten duzuen sari honaik, sari ekonomikoaz aparte, irabazli eta bigarren da hirugarren nahi emutexakoin sarixak, Mendiara izek babestuak dialako. Gero rural kutxa bebai, egisa esan aurreko urtean uste dut izan zela hola lehenengo aldiz, eta gogotxu sartu zian, eta eskerketakoa hasieratik mostrado enprestutasuna, plazako baila, danak infrastruktura hortan be lagunketako, baita umien lasterketan opari batzuk emun, eta eskertu hemendik bai rural kutxari. Azkenen urtietan horregondan beste bat, eta oso garrantzitsua Servimek mekanizatuak, eta Servimekek kasu honetan azkenengo urtietan inoemoan, Oñatiko gure lasterketan egoten dien bolondrez laguntzaile danairi, gure eskerketako eria da oparitxo bat ditia. Azkenian eurak borondatez etortzen dira, baina guk beste zeharik bentzet eskerronezko detaietxo bat ditia. Eta aurten hor ikusten duzuen kamiseta zoragarri hori oparitxoko xau bolondrez danai, laguntzaile danairi, gisa esan alain pila guztu esako, diseinua, eta eskerrik asko urtero horregoteati bebai. Eta esan bolondrezak aurten 130 gora izango diala, eta hori be pasada betzai esakula. Babesliaz jarraituaz, Sora Luze hotelak, aurten podium dana o podiumeko babesle izango da. Eta, gero lehen komentatu temoan, Gipuzkoako Foru Aldunditik, Gipuzkoako zuhiltzaileak, Kresteixoko segurtasuna babesten egongo dira, eta lehen komentatu temoan, Maixan daku Sergio Maiztegi, zuhiltzaileen partaide dana, eta, pixkat beak esplikoko esku beste urte batzuta moan, zertan datzan euran lana, o zertan lagunketan duzkuen. Atzalde hon, guztiei, lehenengo profesionaltasundetik ez arduratu, Ni espero togoita behatzixan nire papela betetea, baina gaur etxak izaztela egiten biran. Baina, gure lana askotan izaten da, batez ere kasu honetan lana ezitia. Gure lana printzipala da prebentzioa. Gukin behar duna da justo tramo horretan, azkenean ez da suposatzen 100 metro gehiago estia, 100 metro horretan aseguratu eserrez ez gertatzea. Uki genuen oin dela urte batzuk, Oñatiko batekin susto hon bat, eta da ez pasatzea berriz olako bat, olako kaso bat, ez? Gu Zubiako parketik, joan behar gara 5 lagun, krestan egotia, gero igual voluntarioki igual bat etorten dabe bai, ondioken ez dakik garbi, baina 5 da dotazio oso bat. Oin lanian daude 5 zuhiltzaile eta kaso horretan, Domeka Goiz horretan beste 5 zuhiltzaile ongo gara, 2 todoterrenokin eta mendixan daukagun material osoarekin. Edozein, gure helburua da, lehenengo soka batzuk eta jarri, puntu ezberdinetan egon da jendia hasieran
apur bat trena kontrola egiten, ze bakitzu ez jendia batez ere lehenengo esan etortzen dian, beti egiten du labor bat holan de retenzion, poliki-poliki, ez aurreratzeko, horri dia gure maksimoak, suabe, ez aurreratu, eta jendia beti oso ondo porta egiten da, ez duki sekula arazorik jentiarekin. Kresta hori pasatzen da nia, gero dau beste aldapa txiki bat belarrarekin, apur bat bankorra, baina ez da peligrosoa, eta bukaeran, ja, koiaro irteteko dau beste tramo bat soka bajatzen du. Ez da inarrizkutsua, baina rarrixak eta josten dira, eta beti jartzen du beste pertsona bat sokarekin. Eta gero antolakuntzaldetik goten dira beste bi lagun. Normalian beti goten dira. Ordan gure helburu principala da, ez gertatzea eserrez. Zeo zer gertatzen bada hor, inkluso izan leke alde batetik gure errua. Gauzak ondo ez gabitzeko gauzak iten. Eta gero, zoritxarrez, zeo zer gertatzen bada, daku medixo danak pertsona hori lehenbailen atenditeko eta lehenbailen ambulantzia batera eramateko. Eukiteko lehenbailen lehengo asistentzia eta harik eta hobi esateko asistentzia hori. Inkluso behar izan ezkeo, daku kontakto zuzena, ertzantzako helikopteroekin, bertaratzeko lehenbailen. Inkluso behar izan ezkeo, baldintzak txarra dialako, nahiz eta gurutze gorrikoak egon, olako traslado bat izan lehike nekatxua, ez igual hor bertan, ze hor todoterrenoak nahiko gertu daude, baina igual Aloñako iparran hor egon lehike beste arazoen bat, eukoen kontakto zuzena lanian dauen jendiarekin. Zubillagan parkian dauen jendiarekin. Beste 5 lagun, segun nundan, 15, 20, 25 minututan bertan egongo dianak. Tardaiten dauena bertaraino gerturatzen. Eta hori izan bida gutxura ere gure lana. Ez daku gehiago komentatzeko. Bai gustako esaten, aipatzea, beti gurutze gorrikako kidierekin, beraie hemen daude, nire onduan, izan darremana oso polita, gozada bada, beraiekin lanitia, eta batez ere bai, zuekin, antolatzen duzuen jendiarekin, nire amat urtiak froga honekin parte hartzen, egia da zuhiltzele moban bakarik edizio baten ongea, hau izan bida bigarren edizioa, baina hor, arazo ezberdinak egon dira parte esartzeko, baina hasieratik, lehenengo momentutik, bai ni Sergio Maiztegi moban, zibil moban egoten dintzanean, beti babesa izan da oso handia, eta hori eskertzen da. Oso ondo, eskerrik asko Sergio, zuri be, eukizun hitz politiatik, danoatik, eta bai, ni guranen aipatu, Sergiok esan dauena, aurten guretzabe garrantzitsua dela zuhiltzaileak ofizialki egotia, Bolondres moan egon biharrean, ofizialki zuhiltzaile bezala egotia, eta hori egisa esan guretzabe garrantzitsua. Eta Sergiok esan dauen moan, hemendipe bai eskerrak luzatu, urtero gurutze gorrixa egiten duzuen lanatik. Zatik, zuek bermaketan duzuen segurtasun horre baipe, hauetzan izango posible. Azkenian 30-40 pertsona, 2 ambulantzia, 2 irutodoterreno, urtero, leku batzutan estianak besta errexenak, baina urtia fanda urtia etorri, geak eta xakun gorputza eta sensazioa lasterketia bukatuta gero da erderaz esaten da moan de gratitud. Eta eskerrak hemendik. Bale, jarraituko babesliekin, hau urteroko da, joko, uste dut urtietan doiagula ja honekin ibilbide bat, danok ezagutzen duzu ja honek egiten dauen erropak, eta korrikala guztixe itxexo baino Parixak, urtero guk esaten du moan gure helburua azkenian da, bai inskripzioetan batzen duen dirua berriz be korrikala seiera batea obestea bueltakia, eta urten behola izango da. Eta azkenian gure helburua ez da hemendik negozio bat ikia, eta guk uste du emuten duen Parixak finixerrantza dira, hori lasterketa bukaketen da bainantzat, eta batek ez bukaketan bina hartu elako ibili dian, baina
Ba, bueno, eskerrak emun hemendik jokori, zatik urtero izugarrizko laguntza emoten dozku bai. Lana, ba, bueno, askotan azkenengo urtietan Fagorren eskutik bixak elkarbanatuta plazako arkumeta eta beste hainbat sari babestu dozkuna, eta urtero bebaitea kooperatiba bat hor dauena, ez bakarri gurekin, ekintza pila baten atzian eta benetan eskertzekoa dela egin dauen aportazioa. Eta bueno, aurten be horre hongo da. Irtera eta helmugako babes hori emuten eta lehen komentatu duten sarixan teman be bai. Eta bueno, Ulma be, ba bueno, aurten babesle garrantzitsu moan sartu da, eta Ulmak aurten, ba bueno, Aloña txikiko aurren lasterketan babesletza orokorra hartu dau, bale? Orduan, ba bueno, bai alde batetik aur guztixei emungo xakoin sari edo dominak, eta baita nagusixan lasterketan korrikalai sei emungo xakoin dominak, bueno, sare sozialetan da komentau du, baina urten bueno, barriztasun moduan jarri du bai Aloñako lasterketan, nagusixen lasterketan 3 domina mota, eta umien lasterketarako beste domina bat, umedanak eroango da baina, eta Ulman eskutik izango da bai. Eta bueno, dominan historia apurua da, ba bueno, gure diabruak banatutu 3 dominak 3 diabru desberdinetan, ezta? Eta ba 2 ordu eta erdi azpitik egiten dauenak eroango da Lucifer domina, 2 ordu eta erdi eta 3 orduan egiten dauenak satanastxo bat izango da, Satanas domina eroango da, eta 3 ordutik gora egiten dauena Belfegor domina eroango da. Hemen justo Belfegor jarri vencedor jarten doz. Baina ez da gitz izan dan honek inako broma bat o korrektori izan dan. Ez, Belfegor. Edo Belfagor, bezalik ez? Patxi? Vale, ez, 3 ordutik gora, Belfegor, eta horre guko aburrengo urte arte Belfegor domini etxian, da esango mekauen, aburrengo urtean Satanas nahi zen. Eta bueno, bebaitea gero elmuga zonan euku aurten nobeda moan baso berrera bilgarri batzuk, hori bebaitea Ulmak babestu dozkuna, eta ba bueno, pixkat izango da berrera bilgarritasunan dinamika hortan eiautakuan baso bat emungo xakoi, eta gero bueltan urtete askotan finixerren oparixa jasoteko basua entregoko hau eta hola, ez da? Vale. Eta, bueno, hori komentauta, bueno, gero txapelak be ikusten dozu, hemen dago irabazlien txapela, hau be aurten Ulman eskutik izango da. Eta, haietzen gara, lehen komentatu moan, aurten babesle nagusi moan, Fagor profesional, 50. urte hurrena da, eurentzat, eta egisa esan, hasiera batetik eurakin elkarlana oso estu izan da, benetan kriston babesa jaso du Fagorren aldetik bebai, inungo voluntade handixena gauzak aurrera eta atzeko, eta, bueno, aurtengo nobedade importantien eta ikua potoluen eta ikua komentau du moan Golden Trail National Seriesen sartzen gaiela, hasiera batetik eukigeben aukeria beste saltotxo bat iteko eta karrera honi lehen komentadoten profesionaltasun puntu hori emuteko, eta esan azkenian Fagorren laguntziakin eta elkarlan hontan aurrera eta izan dula eta lasterketa
streaming bidez zuzenian ikusi ahal izango dela, zuzeneko irudisekin, Evasion TV enpresian eskutik. Evasion TV da enpresa bat azkenian katalana, azkenen urtietan nahikoa ibilbide potentia dakona hainbat eratako lasterketan, bai mendi lasterketatan, bai mendiko bizikleta lasterketatan, eta eurakin bilera batzukin ostian eta aurrekoan bisilan hemen egon zian, pixkat bermatzeko irudixan kalitatea eta hori dana. Aurrera urtetia posible izan da, Fagorren laguntziatik bebai, parte handi baten danian. Eta lehenengo eta behin eskerrak emun Fagorri, baita Evasion TV-ri euki dauen kolaborazioatik, eta azkenengo puntu garrantzitsu moan, notizia importante moan bebai, esan EITB-ek be lasterketia zuzenian botako dauela, eta guretzat hori be pozgarrixa da. Azkenian zuzeneko irudixekin, igande goizian, Aloñako igoera ETB-en Euskal Herri mailan ikusi ahal izatea, guretzat oso importantia. Gustauko esaten Patxiri hitza emun aurretik, Fagorrek prestatu dauen bideo bat promozionala bebai ikustia. Hoxe izango zen Fagorre prestatu ezkun bideoa, benetan irudi politekin, eta diabrua aipamentxo bat injabe bai. Eta, oin Fagorreko lehendakari dan Patxi azpiazui pasaitxe xatitza, zeu komentaileko gurozuna, Patxi. Atzalde honetan eskerrik asko guztizei, Fagor profesionalen izenean, eskerrik asko antolatzaile eta beste babesle guztizei, eta, esan dozu moduan, gu behai oso gustora gondua zuekin elkarlanean, eta guretzat, placer bat da bedai, guk 50 urterrena ospatzen gau, eta ikusi gauen aukera bat, herrixakin bedai, egun berezi bat ospatzeko, eta horregatxik aurrera joan gare, bale? Berezia da zuentzat, berezia da urtia bedai guretzat, eta orduan, guk ikusten gau zuek salto bat inozuela, eta hortan parte hartzia, oso gustora ingau. Eta oso gustora ingau bedai, zati zuekin hitz egiterakoan eta ikusi gau, karreria, pauso bat emuten zauela, baina esentzia ez zauela galtzen, ez? Osea, nazioartera joaten zala, baina herrikoia jarraitzen zauela izaten, eta guk horrekin, identifikatu etxen ginen. Eta, azkenean guk ikusten gau, 50 urterrena ospetzerakoan, karreraren balixuak eta gure kooperatibaren balixuak, parekotasuna, irankortasuna lehenestia, seguritatea bermatzia, gurekin bedai bat datozela, eta horregatxu, eskerrik asko antolatzaile eta babesle guztizei, eta karreria posik ikusiko gau, eta egun politxa basauko gau, eta hori da importantiena. Hori da, oso ondo. Eskerrik asko, Patxi, zure hitzatik. Bai gustauko esaten komentaikia Pablori hitza emun aurretik, urtero komentau izan duen moan, Sergio komentau dau Kresteixan eurak egongo diala segurtasuna bermaketan, eta bai petzagixako garrantzitzu esatia, Kresteixan zuhiltzaileak dakoila autoridade guztia, eta zuhiltzaileak esandako dana bete bihar dela, korrikalari danak eduko dauela, zuhiltzaileak esandako hitza bete biharra. Eta zuhiltzaileek eduko dauela eskumena korrikalari batek ez badu beteten, deskalifikatzeko edo hartu didan erabakixi hartzeko. Hori alde batetik. Eta beste alde batetik, bebaita urtero komentatzen du moan, lasterkari guztixei eskatu ingurumenakiko errespetua, naturakiko errespetua,
eruan aldauen gel, plastiko, danak norberak bere poltsikan etxera eruatia edo plazara ekartia bentzet, eta mendixan ez botatia eser. Eta, bueno, uste dut, ez dakit, etxatela asketan eser, da zehose asketan maixea Paulok esango da. Eta Pauloi pasauko xatitza, apurtxo bat karrerako datuak edo datu orokortxo batzuk emuten joateko. Bueno, atzalde hon danoi, eta, bueno, apurtxo bat hauia da datu orokorra, bai? Bakizue aurten ordu edo minutu gutxitan gaztaudiala inskripzioak gure dortxalak, bai? Gehixen bat harritu dozkunak oinatiarrak izan dira, bai? Oinatiarrairi emutetxau aurreko aukera bat lehena punta bal izateko, eta gordetzen du ehun dortxal eurantzako. Inoiz ez da bete izan ehun hori, baina aurten bai? Ez dakit zergati dan, zirkuito honeati dan edo zergati dan, baina, bueno, oinatiar geixo bat animau dira, eta pasau dira ehun horreipen minutu gutxixan gazteuzia. Gero, generalian apuntau ziren beste oinatiar batzuk datutan ikuste zuen bezala, beste 11 geixo. Orduan, bueno, arazetxu informatiko batzun bitartez izan geben, eta, bueno, horri buelta bat emun biako txau, zelain eta ze izan justuenak izen emateko ordu horretan, baina, bueno, nik uste dut urrungo urterako ordakula asignatura txiki bat, bai. Eta ea datu orokerreta afanda, ikusten du hor, danera 320 dortxa aldauz gaur egun, bai, ondioko hori kopuru hori onditu alda, hor dauz Aloñako igoeran txapeldunak izan dianak dortxa bat gordeta izaten daue, batzuk estatu dozkue badatozela, baina ondio beste batzuk hor dauz pendiente, orduan zenbaki hori aldatu alda. Oinatiarrak, orokorrian 320-tik 33 emakume bakarrik edo, zenbaki txiki bat, konparatuak gizonezkoen aldian, baina, guk animaien du, baina badakigu proba gogor badala, eta apur bat emakumea atzera botaten diala. Anima urrungo urtetan zenbaki hori haunditzera, bai. Oinola akordauta, haunditu da aurreko urtetatik, aurreko urtean 28 usteot izan ziala, emakumezkoak, bostean bentsat igo dira, urtero joaten da nigotzen, bai. Baina, hori gure esku ez dugu, bale. Eta, oinatiarrak esan duna, 111, 100 gizonezko eta 11 emakumezko, bai, datu bezala. Eta, debagoienetan beste, oinatiarraz aparte, beste 31 pertsona, bai, zei emakume tartian. Ikusten duzue, isa 100ko handi bat, 50-tik gora, debagoieneko korrikalariek izango diala, bai. Orduan, gure karrera, isa bailaran geratzen dela ikusten da, bai, datuetan. Eta, komentau, favoritota baino lehen hau, sartu baino lehen hau, beste komentau, bai, Salomoneko zirkuito honetan ekarri dauen, ez bakarri debagoien dendekuak, bai, gero datoz, Espainia Portugaletik korrikalari batzuk, Espainia aldetik bebai, Kataluniatik, Errioxatik, Madrietik, Zamoratik, Kantabrietik, Asturiesetik, leku parte gehixeutik zabaldu dela urtengo edizioa zirkuito horreatik edo karreria hartu dauen zabalkuntza honeatik, ez? Eta, beste gauza bat datuek ikusita gero, bebai, guztau iten zatzuena periodistari eta gentiari, kotilio moan, izaten da favoritua, bai? Favorito edo izeneko korrikala isa datozenak, azkenien dik hemen bi bloke ingo neke, bai? Hemen dakun bloke hau izango zen, zirkuito hori lehiatu bidauen korrikalarisak, bai? Azkenian hor dakuna, lehen komentadun bezala, zirkuitu esplikatu eskunean Mikelek, proba bat inja, Portugalen, Lausanne Trail, eta, horko bi irabazliak badatoz, bai, datoz, June Villarroel eta Fabian Benero, horrei bisak badatoz, zirkuitoi lehiatzera, loinan izango dira, eta bebai, komentau biharra,
Azteu gara hontan izan dana Espainiako txapel linean eta vertikalean txapelduna izan dan Jan Torrellabe hemen egongo dela, bai, oinatik. Eta gero beste, lehen komentatu bezala, beste korredore batzuk, lehiatzuko hauenak zirkuito hau eta hor punta-puntan ibiliko dianak aloinan, bai. Euran artean, komentatu bezala, lau portugaldar, bale? Bai, hori gizonezkotan, hor dakuna, eta emakumezkotan beste antzera egongo zen, bai? Hau gaizki dugu, ipinine, bai? Hor behian, honek izango ziren azkenean, Aloñako urtero izan dianak, Aloñako hemen inguruko korrikalarixak, bai? Ez, igual, zirkuitu hori lehiatze aldera ez. Izango eke, gizonetan, aurre urtenko irabazlia, Aitor Ajuria, Walter Becerra esan duzko etorreko dela, 6 aldez oinatein irabazita, eta gero beste bi hor, gaur egun punta-puntan dabitzen Gontzal Murgoitio eta Ibai Larrea igandian Mondraitzen irabazi bena, eta euran artean hor ibiliko dianak beste bloke horreitakuakin burrukan, bai? Eta neskatan beste bloke hortan, nunduz? Yes, hemen goixan, baltzan. Bale. Eta neskatan ikusten dugu, aurten aurreko astebukaran bai, Espainiako txapelketan linean eta vertikalean txapeldun izan zen Oianak Hortazarrek estatuzko etorko dela, Aloñan 2016an irabazle izan zen bai, eta hor aurrian ibiltzeko veterana, bai. Gero lide urrastera batzu, eta Naiara Uribarri, oinatiarra, Ainara, Naiara ez Ainara, barkatu, aurrian ibiliko dianak beste talde horreiri estuketan, bai. Eta, honek komentauta, geho bia oso lista pasauko, bai, azkarrin jo, baina, ez da irapunteko denpora emundotzen, baina pasauko. Eta besterik Aloñako antolakuntzako kide bezala, eskerrak hemen maixan juntagoan danairi, eta baita besliiri bai, ez? Urtero euran aportiekin, karrera aurrera eruateko, emuten dagoen babes eta injarrakin, bai. Gero bai, oinatiko berritxai, esan eskerrak inoiz baino laguntzaile gehiago juntauko gara, egunian bertan, dispuesto edo zertarako egoten dira, eta hori barik, ezingo ben bermatu Aloñako igoera aurrera eruatia, bai. Orduan, apoio hori, fundamentala da guretzako, bai. Naiz da, hemen urteanean, 10 lagun ibili lanean eta lan pilo batin, beste 170 horrei paripe, ezingo zen aurrera eruan. Orduan, esker pilo bat eurari, oinatiko berritxari, eta, era bat eta ero bestian, ikusle bezala bai apoien dagoen oinatiarra iri, ero kanpoko iri, eskerrak egun on bat urtetzen da, egualdi hona iten dozkun, ez errestan pasaen eta Sergio lanik ez izatia, gurutze gorriku opez, eta danak irrifar batekin etxera hueltaitia, hankak gogortuta eta kantzauta, baina irrifar batekin posik etxera patiaz. Eta, gure eskuz, geixo ez. Ez, gure aldetik eskerrak emun danoi, maixan presente gontzen danoi bebai, eta etorri zain danai, bertagatu zain danai bebai. Eta Pablok esan dago emoan, apirilako eta sortzixean, sorti egula, egualdixakin da dana ondo urten daixela. Ez dakitena galderaik dakotzuen, ez? Galderan bat, venga, bat. Beitu, ez du esan, egisa da, ez? Zergatik atzeratu da hasiera? Bai, beitu, streamingan temia urten zanean Basion TV-ekin hasi ginen,
Eta, bueno, Salomonekin elkarlanean, streamingan tema be azkenian ez gekigun aurre urtengo zano ez, Fagorren babesa lortu gebenean baietz, eta gero planteau zuzkoen eurak posible izan zikila EITB-ek zuzenian botatia. Baina, bueno, bai izan zozkoen zan igual ordu erdi atzegatu biako zala irteeria. Eta hoxe izan da motibo bakarra. Hori, eta bebai guk karrera ostian, lasterkari daneri bialtzen txau enkuesta bat, ze pentsatzen txakoen, bai? Eta horre erantzun batzuk, gehien bat kanpotik etozenak, beratzitan oinatin egoteko apurtxo bat goiz zala, ez? Eta propuesta bat hobekuntza hortan izaten zen apurtxo bat atzeratzea, bai? Larun batera pasau, beste propuesta askon artien, eta guretzako lanerako azkenean goizian oso goiz ibiltzen gara, orduan ordu erdi atzeratze horrek guri denbora gehiago muten esku prestatzeko edo loiteko denbora apurtxoa gehiago, ez? Dana abantailak ikusten. Orduan, ikusi gaben eta ordu erdi atzeratziet dana, enkaja endozkun. Gehiago ez, oso berandu ingozan bestela, baina ordu erdiatik, eta hoxe, 3 arrazoi hori. Baina gehien bat, ETB eta streaming hasi zan streamingan temiatik, eta, gero ikusi gaben beste abantaila batzuk, eta, Pablo komentau dauen arira, bai importantia, aurreko urtean lehenengo aldiz ingebela, inkesta bat bialdu gebela korrikalari dana iri, eta egisa esan erantzuna, espero gebena baino, bastante positibo izan zen, positiboa zentzuan erantzun inozkoela askok. Gupetzeien geben igual ez gebela erantzun asko jasoko, eta egisa esan oso ondo etorten da feedback hori, puntu pila bat dauzelako zu pentsatzen dozula ondo zabitzela ginen da, eta aldozulako hobekuntza pila bat din. Eta, urten bepetzatzen do bialdukula eta eskartuko erantzunak. Eta jazta. Beste galderaik? Ez. Vale. Eskerrik asko. Eskerrik asko.